Gaurkoan Iñaki Garrido dugu gurekin, duela gutxi Heraldika eta Genealogiako Madrileko Erregea Akademiaren barnean kide bezala onartua izan dena, imaginatzen dugu zuretzat berri ona izango dela, ez, Iñaki? Eta gaina lehenengo irundarra izan da, ondikan gehiago. Egia esan, posgarria, berri posgarria eta historia gile batzetat ondikan gehiago. Akademia honetan sartu ahal izateko tesina moduko bat aurkeztu behar izan duzu. Konta iguzu, zertan datza zure lan hau? Kontua da, izerleku hartzeko ikerketa lan bat aurkeztu behar da, hori argitaratu behar da, eta gero guzti hori defendatu diskurso bat 20 minutuko kontu bada, eta hori dagokion egunean egingo da ekitaldi hori, segurazki ekaina usteira aldera, berez ja liburua lan egina dago, ikerketa egina dago, eta burututa dago, eta hori argitaratuta ere. Behin lan aia eginda ez dakit erraza izan dute zaizu, gero lan hori liburu formatuan argitaratzea? Hori ikerketan kontua beti hori da zaien, buruan gauzak izan da, gero guzti hori paperea plazaratzea, berez eritasuna ditu, eta gaina batez ere kontu hau guandikan gehiago, azken finean gai arraro xamar da, asko ere ez ezaguna da, eta guzti hori isladatzea, paper baten isladatzea, bere zaitasuna ditu ere. Eta denboran atzera eginez, konta iguzu, nondik datorkizu gai honekiko zaletasuna? Egia zen, gazte nintzala, ez dakit, 14 urte nituela, beti familiko kontuak, leinuak eta kontu honen inguruan, zegoen guztien azken finean, memoria historikoa lantzeko kontu bat da, familiko kontuak ere, baina azken finean memoria hori eta guzti hori berreskuratu nahian, azkenean nire formakuntza historia arlora jo nuen, eta gero historia arloan, gai desberdina daudenez, azkenean ere finkatu nintzen gaiak guztia ben inguruan, ez hau da, leinuak, familiak, ondarean ondikan pasatzen ziren, nola eta kontu guzti hau. Irundarra jaiotzez, baina zure lanak erakusten duenez, Nafarroarekin nolabaiteko lotura estua duzu, ez da? Txikitatikan Puentearena garezea joten nintzen, udara guztitan, eta bai Nafarroa ezagutzeko eta disfrutatzeko ere aukera izan nuen, urte askotan. Gero Iruñan lanean egon nintzen, bertan ere doktoretza amaitzen ari naiz, eta azken finean harremana oso estua daukat. Kaleratu berri duzun ikerketa aipatu dugu, bertan Nafarroako noble tituluak landu dituzu, ez dakit zeintzuk izan diren ikerketa horren konklusio nagusiak. Konklusio nagusia da, ni finkatu detena da, 14. mendetikan 19. mende arte, Nafarro bezala, Nafarroko erreinu bezala sortu ziren tituluak. Hau da, Nafarroa berez, 1840 urtean Lei Pazionada izena duen legearen ondorioz, Nafarro erresuma titula galdu zuen, eta hotekan aurra probintzi bezala beste Espainiako probintzia bezala sortu zen, bihurtu zen. Eta beraz, 1839 urteate sortu ziren titulu guztiak aztertzen ditut, berez dire 115 titulu, 1375 urtetik hasita, eta azkena inkluso Barakarregi generalaren zituen bi tituloteik bat berez Nafarre titulo bada. Eta azken fina da guzti hori ikertza, logikoki ikertzen da Nafarroko erresumarako noblezia tituluko zerrenda guztiak nola sortu ziren, zergatik sortu ziren, ze arrazoiak eta kontu guzti horiek. Gero egiten da, biografia moduan honen inguruan landu diren lanak eta guzti hori aztertzen da, eta baita ere lanan egon diren falsifikazioa, trampak berez ere egon direlako, eta gero amaitzeko katalogo oso bat, 115 titulak, eta batez ere lanak duen beste punto garrantzitsu bat ere gehitu nahi nuke. Lanak berez beste emaitza badaka, nun zuhaitz genealogiko bat gehitzen da, 2 metroko zabala duen zuhaitz genealogiko bat, eta egia esan, alde horretatik oso konten, eman den emaitza bat digan. Zentzu horretan ez dakit erraza izan dute zaizun informazio guzti hau topatzea, sailkatzea eta azken finean liburu formatuan biltzea.
Hombre, bi urteko lan bat izan da. Emaitza azken finean ez da egun batekan beste lan bat, urte askotan burutu nahi nuen kontu bat zen, aukera eman zetenean Madrileko Akademian sartzeko, diskurso bat egiteko, gai azkenean hau ere erabaki nuen, eta batez ere gaina gaia ez ezaguna da, egin gabeko kontu bada Nafarroan adibidez, horrek bultzatu zian hau burutzea, eta bai, zaitasunak bai, eta asko, ze argitu behar da alde batekan kronologia, eta argitu behar da ere kronologia hortan ze titulo sartzen diren eta zergatikan sartzen diren titulo guzti horiek, ez? Noski, azken finean esan dezakegu, bai heraldika, noble tituluak edo genealogia, gertakari historikoak ulertzeko modu bat direla, ez? Bai, modu bat, eta gaina ezinbesteko modu bat, ez? Azken finean, familia guztiak boteretsuak zian, beti boteren inguruan zabiltzazten, beraz, abekera aztertzea, zeintzu ziren eta guztiek, islatzen du gizarte horren irudi bat, eta irudi hori ere aztertzera beharrezkoa da, kasu honetan Nafarroako historiaren arlo bat ere ezagutzeko. Azken finean argi dago, iraganean noblezia titulu hauek garrantzi handia izan dutela, ez dakit egun garrantzi hori galdu ote duten edo? Bai, egun garrantzi hori erabat galduta dago, beste kontu bada, tituloek egun daude, askok ezaguna dire, beste askok ez ezaguna dira, hau da egun baten igual, taberna baten kafe bat hartzen gaude, ondoko aduke bada, o markes bat ez dakigu, bere garaian bai, egunez, horrei gaina garrantzia zaio ematen, eta gero ere, seguntan non bizi gian ere, garrantzi hori erlatiboa da. Demagur hemen Gipuzkoan, igual hiltzen da tituludun bat, eta bere eskeletan ez da ezer jartzen, Madrilin adibidez hori bat hiltzen bada, ez bakarri be titulo, baizik dituen titulu guztiak jartzen. Hau da, pixkat ere gizarteak desberdina dire bai hemen, gure kasuan Euskal gizartea eta bai Madrid edo Kataluniako gizartea, eta azken fina hori ere tituludun familietan ere islada du. Eta nolako interesa piztu dute ikerketaren emaitzek? Jendeak gaiarekiko interesa erakutsi du? Bai, azken finean, kontabek ez ezagunak dire, beti ditugu klitxe horiek, ez, nobleziaren inguruko klitxe horiek, askok ez dut gu tituludun batei ordaindu bertzaio, ez, bereek inkluso titulu izateko berez, bere tasak ere zergak ordaindu baituzte, eta asko titulu bat izateik ez du esan nahi lur zati bat duenik, eta guzti hori, baina arte jendea horrela zela pentsatzen zuen, eta bizkat hori ere ezagutzea, ez dute interesgarria dela, ezken finean dire, gu bezalako pertsonak, berez titulo bat dutenak, beren aldetikan, bere familiko kontua dire, eta egun hori batzuk mantentzen dute, beste batzuk inkluso uko egiten dute familiko tituli, zeholako jende ere badago, bidei politikoatikan, o adibidez ikusten dute egun ez dutela beharrik titulu horiek emateko eta askok ere uko egiten dute. Baude kasuak azkeneko urteetan, 2-3 behintzat uko egin dutela beraien tituluei. Ikerketan Nafarroako erreinuko tituletan zentratuz gara, baina zu irundarra izan da, ez dakit Irunen zehazki noblezia titulu hauek imaginatzen dut bere garaian ere presentzia izango zutela, ez dakit horrela aipagarririk edo kasu deigarririk. Irunen baitugu, hemendikan Ameriketa junda adibidez bai Santiago Markesa, Arbelaiz Jauregiko konde adibidez horiek titulu karlista bada, baina adibidez, Irunekin oso lotuta dagoen titulo bat familia eta gainaneko berezia, arrazoia euskaldatikan Murilloko markesak. Murilloko markesak jatorriz nafartarrak dire, 19. mendean adibidez Irunea bizitzea etorri ziren eta bek ezaguna beraien abizena Gereindia izan. Hau da, Nikolas Gereindiain errepublikanoa, Murilloko markesaren semea zan, familia hortan titulan mantendu zen, 20. mendearen erdialdeaino, galdu zuten, berriro martxan, hau da, eguneratu zuten, beraien zergak ordainduta gero, azkeneko markesa hil, bere semeak ez zuten zer jakina, berez republikano familikoa dire, beraz titulu hori beste familiko batei pasa zaie, osea, pixkat, Irunen familia handikan badago, Gerendien familia egun dago, eta, beraiek hemen Irunen bizi dire batzuk behintzat, eta, ere Irunekiko lotura estua du Nikolas eta beste familia horien beste pertsona batzuen bitartez.
Eta elkarrizketarekin amaitzeko ez dakitia da buruan beste ikerketarik edo aztertu nahiko zenukeen gairik duzun? Bueno, gaiak bai, menadare gauza, seguntase kontuak dire proiektu ezberdina dire, oain adibidez azaroan burutu edunun, eta argitatu zen ere, Bortziriko nobiliarioa, gure ideiare da, albada behintzat alde negurrian, bastan ere horako proiektu bat aurkeztea, eta, bizkat, proiektu dire, baina, azken finean gauzak interesgar dire, batez ere, gure arbasoen kontuak ezagutzeko, eta batez ere gure hemengo gure sistema, hau da, gizarte sistema nola zen, ondo ezagutzeko beharrezko diren ikerketak dira. Primiran, Iñaki, mila esker zure ikerketa gurera hurbiltzeagatik. Eskerrik asko.